Ongi etorriak, ideien ganbelaren bigarren atal honetara. Badakizue gure zeregina ganbela honetan jaki goxoak jartzea dela, zuek berezko hausnarketa egiteko, eta gaurko gonbidatua Nekane Zinkunegi Errezildarra, EH Bilduko arduran politikoa. Eskerrik asko etortzeagatik Nekane. Eskerrak, gonbidapenagatik. Bueno, lehenengo galdera beti izatea pixkat guk aurkezpen orokor bat edo pixkat, zergaitia azaltzea, baina gustatzen zaigu bakoitzak bere burua aurkeztea eta zurire hoitxe eskatuko dizut. Bueno, esan dako Nekane Zinkunegi Barandiaran, amaren abizen ere garrantzitsua dela uste dia delako, errezildarra, lehenik eta behin hori, neure herriaren oso sutsukizalea, eta ikasketaz eta bokazio seguru asko kazetaria, esango nike, 2019 bitartean mintzate horretan aritu ninduan, bereziki irratiko kazetaritza egite diat, posizio horretan eroso egongo nintzatekela, edo oraindik ere nostalgia puntuarekin bizi diat, eta 2019az geroztik Gipuzkoako EH Bilduko kidea, langilea, liberatua dena delakoa, eta 2 urte geroago, 2021az geroztik, Gipuzkoako arduradun politikoa, kasu honetan. Eta nik uste, kazetaritzan ari nintzen bitartean ere politikaren oso zalea nintzela, eta orain antzeko egoera batean jarraitzen dudala, akaso tokiak aldatuta, baina politikatik ere kazetaritzari eta komunikabideen munduari oso aditu. Bueno, horrexako erabakigune gorenen hartzen dien lekuan zaudez, horrexako ganbaran, lanketa desente egindakoak ea leku honetan bertan. Eta, ez duzu aipatu, baina Errezilgo zinegotzi ere bazea. Eta pixkat jakin nahiko nuke, pixkat udalgintzako ibilbide horrek ere ze ekarpen egin dizunez, gaur egun daukazun arduratik. Bueno, esango nikeke politikarekin eta herrigintzarekin lotura beti danik izan dudala, 16 urterekin gazte mugimenduan militatzen hastetik, herrian festen antolakuntzan eta barretan ibiltzetik, eta gero akaso EH Bildurekin ere zuzeneko lotura, 2011an sortu zen ez geroztik, naiz eta 15 arte zintzen zinegotzi izatera pasatu, eta hau du bigarren legealdia, 15tik 19 bitartean izan itzelako lehenengo aldiz zinegotzi Errezilen bertan, eta iazko maiatzaz geroztik ere berriz ere zinegotzi lanetan ari nintzelako. Uste diat Errezilo ezelako herri txikitan hori ere gertatuko dela. Herrigintza erakunde publikotik egitearen pauso hori ere, noiz eman behar denaren kontzientzia denok daukagula, herri txikia garen neurrian, eta udaletxe barrutik edo kanpotik herrigintzan aritzen garen neurrian badakigula, tokatuko zaigula herritar bezala urrats hori egitea, eta nik 2015an konbentzimendu horrekin emanian pausoa, 2023ko kasuan ez nire ideien artean sartzen, baina bazekia goza kostatzen den, herri txikietan pauso hori ematea ere, eta zerrenda osatzeko beharra zegoenean, utxunerik ez ustearren pauso hori ere emanian, eta nire egunerokoan beste malabarak egiteko behar basartu nean. Eta uste diat zinegotzi bezala herrigintzan aritzea badela politikaren alde intensuenetako bat ezagutzea, herri txiki batean gainera eskatzen duelako norberetik ere, lan dezente egitea, eta uste diat politika zer denaren kontzientzia ere 2015-19ko legealdian hartu nuela, bide konkretu batean akaso erakutsi daitekeena, hartan legealdia hasi berritan, kainean karguak zine egin bagenituen, irail hartan herriko 2 gazte hil zirelako azpeitiko beste batekin batera autoistripu batean, parranda batetik itzuleran Lasaon, 30-35 urte tartean izango zituztenak garai hartan, eta urte bereko urrian, hilabete eskasean, 5 urteko beste mutil bate hiltzelako kasu hartan moto txiki batean jolasean zebilela amilduta. Eta 10 urtean hildako 5 mutiletatik azken 3 izan dituen horiek, aurrez ere zeuden beste 2, kasu hartan motoistripuetan hildakoak 10 urteko tarte batean herriko 5 mutil galdu genituela esan zitekek. Eta ia duk, bereziki 5 urteko mutil txiki horrenak asko inpaktatu gintuela herritar guztiok seguru asko, eta ikusi genuela hor zegoela lanketa baten beharra, seguru asko adinkideak izango ziren, eta ikaskideak zituen eskolaren eremuan agurtze eta dolu prozesu bat aurrera eraman beharra zegoela, baina aldi berean bazegoela abiadura eta autozaletasunarekin ere zerbait, herriko kulturan oso errotua zegoena,
eta hildako 5 gizonezkoak izateak ere, bueno, esan nahi zuela genero aldagaiak bazuela nolabaiteko pisua, ezta? Eta orduan erabaki genian gizarte zerbitzuekin elkarlanean, eskolarekin, guraso elkartearekin, hil ziren mutil horien familiekin ahalik eta konplizitate gehienak eraikita eta beti ere haien onespenarekin hezkidetza programa bat martxan jartzea. Eta besteak beste sartu genizkian ertzaintza, bide segurtasuneko arduradunak, ambulantzietako larrialdietakoak, suhiltzaileetakoak eta barrak ere programa horren barruan. Eta helburua izan nuen pixkat, bueno, abiadura zaletasuna kriminalizatu gabe nolabait, baina autozaletasuna edo abiadurarekin orraliak eta barrak gaizki ez dauden arren, eremu arautuan egon behar dutela barneratzen hastea bestela. Bide istripuetan gertatzen diren ondorioak sekulakoak direlako, eta aldi berean generoaren ikuspegi hori ere nolabait lantzea eta errezilen horren errotuta dagoen kultura hori ere kuestionatzea, esan dezagun. Eta nik uste dut orduan hartu nuela kontzientzia, politika zerbait baldin bada autuak direla. Egiten direnak edo egiten ez direlako inplizituki egiten direnak, ezta? Ze horrek alde batetik edukizian harrera oso ona Rezildar askoren aldetik uste zutelako, bueno, arazo bati heldu eta konponbidea jartzeko behintzat ahalegin bate egin genuela eta ahalegin zintzo bat zegoela hortan, edukizian harrera ona jende gehiago inplikatu zelako eta aktiboki parte hartu zuelako. Errezildik kanpo ere bai, gaiak albistetan eta barretan oihartzuna izan zuelako, protagonismo bat nolabait herritik kanpo ere jokatzea egokitu zitzaigulako, eta beste antzeko herrietako ordezkariek ere eskatu zigutelako, proiektu hori akaso berenera ekartzeko aukera emangote genien, eta ez zalantzarik gabe bide hori egin genian. Baina edukizian beste alde bat ere, nolabait interpelatuak sentitzen ziren, herriko bereziki gizon batzuen aldetik, kuestionatuak sentitu zutelako haien gizontasuna, haien abiadura zaletasuna, eta bueno, konplexua izan nuen kudeak eta hori. Ez diat uste da mutzen aizenik eta gutxiagorik ere, eta berriz ere martxan jartzeko moduko proiektu bat iruditzen zaidak, eta antzeko zerbait egin beharko diagu aurki, herriko jaietan eraso homofobo bat gertatu delako, herrian bizi den bikote gehi baten aurka herriko nerabe batzuk egindakoa, eta uste dira pixu handiko kontua dela, gurasoek ezka handia zaukagu, eta berriz ere antzeko proiekturen bat martxan jartzeko beharrean egongo gaituk, disiplina anitzeko izango dena, eremu bat baino gehiago abarkatuko dituena, eta seguru asko deserosotasunak ere eragingo dituena, ez? Baina uste dira horrek erakusten duela politika zerbait baldin bada autuak egitea dela, eta egiten ez ziren autu horiek ere ondorioak dituztela. Eta batzuetan deserosotasunak eragiten diren arren, luzera begirako oinarri ona jartzeko ere balio duela. Eta hori ekarri zidak seguru asko. Eta gero aldi berean, uste diat udalgintza bat dela hartzen dituan erabaki horien ondorio praktikoak bisibleen ikusten diren eremua, eta herritarrekin elkarlan zuzenena daukan eremua, bere alde on guztiekin eta bere alde txar guztiekin, ze oso esponituta dago, denok ezagutzen gaituk elkar, eta beraz, berezki alkaten gainean dagoen pixua asteko 7 egunetan eta eguneko 24 orduetan, edo zein ordutan, edo zein eskaera, udal eskumenekoa izan zeinez bideratzeko, edo zein konponbide eskatzeko ere nabarmena du. Baina, seguru asko, honetik gehiago zaukak txarretik baino errepikatzera animatu baldin bada. Bueno, askotan, badirudi udalgintza, eskumen itxi batzuk diala, ez? Eta askotan, ahaztu egiten zaigu, oso lan ere zabala dagoela hortik haratago, ez? Eta zuek aipatu duzun adibidea da horietako bat, ez? Baina, bada Gipuzkoan berritasun bat, eudelen gehiengoa dauka EH Bilduk, lehenbiziko aldiz, eta, lehen esan bezala, ez? Udalgintzari horrek ekarpen oso handi egiten dio, eta, pixkat ze ekarpen eta ze aukera ikusten dizkiozun, egoera horri. Uste dira 2023ko maiatzeko udal eta foru hauteskundetako emaitzei esker egin genuela jauzitxo bat, herrialdeko alkatetzen erdia baino gehiago geu gobernatzera pasatu ginelako, zinegotzi kopuruan ere 220tik 272 edo 40 zinegotzi gehiagoko kopurura iritsi ginelako, eta horri esker esan dezagun, udalez gaindiko zenbait erakundetako gobernuak ere etorri zirelako, tartean mankomunitate dezente, garapen agentzia, bestelako partzuergoak eta abarrak gure lehendakaritzapean daudelako, eta beste kasu batzuetan ikaipatu duen bezala, eudelen Gipuzkoako lurralde batzordean ere gehiengoa gaur egun EH Bildurena delako. Eta horrek laguntzen zigukein batean, orain arteko gure sapaia, politika municipalistarena edo alkatetzarena izan delako, eta jauzi horrek, herrialdean bertan beste indar korrelazio bat erakusten duelako, foru hauteskundetan ere lehen indarra izan ginen arren,
gutxiengoan gobernatzeko eta diputatua PPren aldeko boto aktiboarekin inbestitzeko erabaki hartu zutelako EAJak eta PSek, baina herrialdeko indar korrelazioan bestelako argazki bat nabarmen geratzen delako, ezta? Eta hor, EH Bilduk alkatetzetaz gain aurrera eraman nahi duen eredua erakusteko plaza ezinbestekoa diagu. Eta Gipuzkoako eudelen gehiengoa izateak uste diat lagundu behar duela hainbatean esperimentatzen ere eudeleko lehendakaritza bat denbora gutxian EH Bildurena izan daitekeen hori eskuartean dugunerako zer egin nahi dugun irudikatzeko edo praktikan jartzen hasteko. Eta erronka zehatzen artean, uste dira polita izan dela adibidez, 1000 biztanletik berako herrietarako foru funtsaren egokitzapen hori, legez bazegokiena, baina urte pila batean nolabaitean blokeatuta, aktibatu gabe edo martxan jarri gabe egon dena, EH Bilduren gehiengo horren baitan aktibatu ahal izan derako, foru aldundiak hortik mandatua jaso duelako, Batzar Nagusiek kutxo politiko berrian foru arauaren egokitzapenari onartu beharko dutelako, baina adibide konkretu bat dela gure politika egiteko moduarena. Esan dezagun, bestelako lurralde oreka bat, herrien arteko bestelako diru banaketa bat, bereziki herri txikiek daukaten pisuaren bestelako aldarrikapen bat mahai gainean jartzen duena. Eta beste pauso bat izan beharko dik, seguru asko, zaintzaren eremua guretzat horren garrantzitsua den eremu horretan, bereziki etxez-etxeko zerbitzuaren finantziazioan identifikatzen ari garen, eta etorkizunean eduki ditzakegun hutsune edo gabezia hori erantzuten hasteko iniziatiba hartzea, eta hortik, erakunde arteko mahaira proposamenak eramatea, eudelen ejekutibara bertara eramatea, baina aldundia interpelatzea ere zuzenean. Eta uste dira bereziki tresna garrantzitsua dela bertan daukagun ordezkaritza hori, alkatek ere badutelako nahikoa zilegitasun aldundiarekin interlokuzionalitzeko, baina eudelen ere beste indar bat, beste muskulu bat, beste pixu bat hartu dugulako, eta hortik eragiten jakin behar dugulako. Eremu guztietan seguru asko, eta batzutan kostatzen zaiguk, hainbeste alkatetzan eskuartean dauzkagunean ere, eta alkatetzan aditzea lan aipatzen duen bezala erreza ere ez delako, ederra baden arren, udalgintza klasikotik harago eskuartean duan eskumen sortatik eta aurrekontuaren partida banaketatik harago zerbait eraldatzailea ekarri nahi baldin baduk, horrek eskatzen duelako konplexidadea, gauzei 8.000 volta eman beharra, baina hori bera gure erronka delako beste eremuetara ere eramatea, udalez gaindiko eremuetara, nola ez eudelen Gipuzkoako lurralde batzordera, hortik erakutsi behar dugulako aldundia gobernatzen dugunean, edo beste gobernu maila bateko gobernutara iristen garenean ere, ze politika egiteko modu izango duen EH Bilduk. Gauza bat delako, eskumen konkretuen araberako erabakiak hartzea, proiektuak aurrera eramatea, baina hortik harago gobernantzari dagokionean, politika egiteko moduari dagokionean, integrala den eredu bat delako gure. Esan dezakegu ez, nolabait EH Bilduren herrialdeko hazkundea, nolabait lotua egon dela edo nahiko aldi berean joan dela udalentako hazkundearekin, ez? Nolabait udaletan egindako lanak, nolabait bere fruituak izan ditula herrialdean, ez? Eta igual bereziki ere aipagarria da, eta igual hori bai nahiko nuke pixka aipatzea, hirigune handietan gertaturikoa, ez? Naiz eta gehienetan mintzat oposizioan egon, naiz eta batzuetan alkatetzan ere badagoen EH Bildu, pixkat horrek ere zer ekarri duen, ez? Panorama aldaketa ekarri duen, eta benetan herrialdeko lehen indarrera matera ekarri duen, ez? Nolait sustraituta gola zera hori, eta ez dela momentu puntual bateko emaitza bat bakarrik. Uste da 2023ko maiatzaren 28an argazki hori oso modu ikusgarrian ikusi ahal izan zela, baina horrek bazeukala aurretik ere beste etxeko lan bat eginda edo aurrekari bat, eta 2019an dagoeneko 4 urte lehenagoko udal eta foru hauteskundeetan zenbait oinarri ezarri zirela horretarako, ez? Eta balio izan zuela emaitza hark, geure buruari ezarriak genizkion erronkak betetzeko, izan kuantitatiboak zen kualitatiboak, baina balio izan zuela aldi berean 23rako, zer erronka gehiago geneuzkan geure buruari ezarri ahal izateko, eta eren urbanoarena, hoietako bat, nolabait ikusgarri ikusten genuena, EH Bilduren sarbidea askoz erresagoa zela landaguneko edo txikiagoak zian herri horietako hainbat tokitan, baina gero aldi berean ari ginela pixkanakako aurrerapen bat edukitzen edo bigarren indar bezala kontsolidatzen urbanoagoak diren eta biztanle gehiago diren eremu horietan. Eta uste dut 23ko maiatzean egin zela beste jauzi kualitatibo bat horretan, gaur dukeguna 10.000 biztanletik gorako 12 alkatetza dauzkagunak herrialdean, eta 5.000tik gorakoak, horietatik 5 bat edo baditut, horretako gure alkatetzarik handiena, eta gainera
ibilbidea dakarrena, beraz hor aurrera pausoak egiten ari gaituk. Eta esango nikek, 2023ko maiatzaz geroztik egon diren hauteskunde aldi guztietan, joera hori areta nabarmenago ikusi dela. Eta EH Bilduren eremu urbanorako sarbide horretan aurrera pauso handia eman dela, eta bereziki apirilaren 21-eko Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeak izan ditukor nabarmenen datakoa esan dezagun, Eibarren lehen indarra izan ginelako, Zaratzen lehen indarra izan ginelako, Lasarte horien lehen indarra izan ginelako, Zumarragan lehen indarra izan ginelako, bueno, hor bazaudeke pauso batzuk, oinarri on bat ezartzen ari garenak. Eta gero, esango nikek, aipatzen duk, EH Bilduren goranzko joera orokorra udaletan izan dugun bilakaerarekin paraleloan joan dela, uste diat, gertueneko politika horretan, herritarrek gertuen sentitzen duten udal politika horretan, ari garela asmatzen, batetik herritarren beharrak identifikatu eta horiei erantzunak emateko haiek ere protagonista egiten eta nolabait udala gertu sentitzeko moduko politika egiten, eta hori hauteskunde berresten dela, eta beraz alkatetzetan, udal hauteskundeetan, baina hortik harago ateratzen ditugun emaitzak ere nabarmenak direla, hor sortzen dela lotura oso indartsua eta konfiantza bat, exigentzia maila bat ere bai, zalantzari gabe, eta horri esker ari dela pixkanaka hori guztia gora egiten, baina ez alkatetzetan soilik, oposizioan egoteko eta egiteko gure modua ere ari duk bide horretan laguntzan, eta EH Bilduren joera orokorrak, estatu mailako gobernagarritasunean lortu dugun indarraketara egiteko gaitasunak laguntzen ditek horretan guztian, ezkerreko indar serio eta sinesgarri bezala irudikatzen ari garelako. Eta uste diat, bueno, udal hauteskunde zarago etorri diren hurrengo hauteskundeetan, foru hauteskundeetan bertan ere, ez garelako herri guztietan udal hauteskundeetara aurkezten, baina foru hauteskundeetan 2023ko maiatzean, 88 herritatik 70etan izan gintuan lehen indarra. Bazagok lotura politiko bat, Gipuzkoarrak EH Bildurekiko sentitzen duena, atxikimendu bat, ordezkagarritasun bat aitortzen ziok, ezta? Eta oposizioan egoteko eta egiteko gure moduak ere laguntzen dutela horretan, eta Donostia dukoietako adibide oso egoki bat, Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeetan lehen indarraren gandik 800 boto ingurura geratu ginelako, eta lehen indar horri, Eusko Alderdi Jeltzaleari, aurre hartu eta diferentzia handia atera geniolako Europako hauteskundeen kasuan. Beraz, bazagok parte hartze proportzioari erreparatuta, EH Bildu etengabe jarraitzen dik goranzko joera batean, eta geroz eta kontsolidatuago zagok. Eta uste diat badela, bueno, erakunde publikoetako 4 hormetatik harago, irten eta lanean aritzeko dugun sen propio horren ondorio edo emaitza. No, beste arrazoietako batez, askotan aipatu izan duna da, pixkat Bildu generazioa edo deitu izan zaiona, ez? Nolabait 2011tik gaur arte, EH Bilduk nolabait erakarri ditula, perfil ezberdin batzuk, eta horrek ere, jendeari ere lagundu diola, ez? Beste ikuspegi ezberdin hori edukitzen, eta nolabait, Gipuzkoako zuzendaritza izan daitekela horren eredu edo pixka bat adibide bat, ez? Nolabait pixka bat azaltzeko horrek ze garrantzia daukan, ez? Epe luzerako ikuspegi horretan. Bai, uste diat, 2011an Bildu sortu zenez geroztik egin den bilakaera hortan, EH Bilduk asmatu duela garaian alderdien koalizio zen haren onena bereganatzen, eta kultura politiko ezberdinetako ondare hori bereganatzen, baina hortik harago, kultura politiko konkretu batetik etzetorren jendearen protagonismoak ere lagundu duela, sigla batzuei horren atxikita egon ez daiteken herritarrak ispilu bat ikusten Euskal Herria Bildun, eta okurritzen zaidak Maialen Iriarteren figurak, horretan egin duen ekarpena, figurak ez, pertsonak berak esan dezagun, eta oraindik ere egiten duen hori ez da, EH Bilduren markari ere prestigio pertsonal horretatik egin dion ekarpenari esker. Baina ados nagok, sala de makinas deitzen den horretan ere, egon behar duela abaniko hori nolabait ordezkatuta, horrek laguntzen duelako gero, kanpora begirako atxikimendu horretan ere, eta Gipuzkoako zuzendaritza deitu dezakeguna, baduk horren adibide, 2011ko remesatzat beren burua duten batzuk bazaudek, zenbait alkate, hautetsi postura garaioietan iritsi zirenak, eta geroztik EH Bildurekin lotura estua mantendu dutenak, gaur egun zuzendaritzan egotea zarago, horrek 2015ean pauso hori eman genuenak ere beste zenbait, eta gero bazago jendea,
askoz ere gazteagoa dena, 90ko hamarkada hasita gerora jaiotakoa dena ere, eta EH Bildura beste era batera iritsi dena, akaso ez hautetsi izatetik, baizik eta bueno, beste mugimendu batzuetatik bidea egin duena ere. Eta uste diat aniztasun horrek laguntzen duela, seguru asko herrietako koordinazio eta dinamizazio lanetan ari diren eskualde arduradun horiek ere, bueno, ikuspegi zabala izaten, eta EH Bilduk herri batean izan behar duen eta ordezkatu behar duen espektro sozial zabal hori guztia barne hartzen, eta beraz, EH Bildu izateko dauden modu horiek guztiak ere egunerokoan praktikan jartzen. Eta esango nikek ezinbestekoa dela, hori guztia barruan ordezkatuta egotea, gero kanpoan ordezkatu nahi dugun jende hori guztia barne bildu ahal izateko. Eta gero, bueno, niri gustatzen zaidak nabarmentzea eta harro nago horretaz ere, gehiengo emakumea den zuzendaritza badela eta talde bat dela, horietatik lau gurasoak ere bagarela, nor bere barietateekin, esan dezagun, eta horrek ere pixu bat dik, ahotan askotan hartzen dugunean zaintza, edo bizitza erdigunean jartzea, edo kontziliazioa sustatzea eta bat eta beste, bueno, praktikan hori egitea eskatzen duelako alako talde batek, eta kontziliazioa aurren zaintzatik harago ulertzea ere bai, eta, bueno, uste diator ari garela pixkanaka eraiki nahi dugun hori nolabait etxe barruan praktikan jartzen ere, eta asmatu dela, ez, bildu generazioaren sintesi hori, Gipuzkoako zuzendaritzan aplikatzen, esan dezagun. Badauka horrek beste erronka gehigarri bat, ez? Nolabait batez ere da gazteekiko irismena edo nola iristen dan, ez? Ikusten dugu, bueno, behintzat azterketek eta hala diotez, gazten ikuspuntutik EH Bildu dela lehen aukera, baina, bueno, badago hor erronka batez, EH Bildurena ere gazte horietara nola iritsi, eta, bueno, evidentemente esandako guztiak zer esan handia dauka, baina, igual enfasi berezia edo pixkat azaltzen nahiko nuke, gazte ikuspegi horrek, nola txertatzen den hildo guzti horretan. Bueno, bazaudek akaso egitate batzuk esan dezagun, gazteak eta politika pakete orokor bezala hartuko baldin bagenu, beren artean ere kontraesankorrak diruditenak. Batetik, bueno, politikarekiko desafekzioa belaunaldi berrietan geroz eta nabarmenagoa dela, edo parte hartu nahi baldin badute ere, boto fidelizazioari dagokionean akaso ez dela boto ideologizatua, eta unearen arabera volatilagoa den boto bat dela, baina egia duk, EH Bilduren botoaren adintarte ikusten den neurrian, gazteenen artean sarbiderik handiena duen alderdia gurea izan dela, eta azten joan garen enean, gure boto emailearen profila ere zahartu dela, baina seguru asko, bueno, biztanleriaren piramideak ere horretarako ematen duelako, eta joera naturala hori izan daitekeelako. Eta gero, bueno, azken hauteskunde guztien balorazioak eta barrak egin ditugunean, herrialdeko kidegoarekin ere partekatu ditugunean, erronken artean atera duk hori, gazte belaunaldiekiko atxikimendua nolabait lortzearena, eta uste diat horrek eskatzen duela akaso ikuspegia irekitzea ere. Esan izan duguna duk EH Bilduri boto ematea moduan dagoela, EH Bildun militatzea ez horren beste ez, eta eguneroko herrietan lanean ari diren jendearen adin profilari erreparatuz gero, bueno, nahiko adina altuko jendea dela esan ziteke. Baina egia duk, zerrendetan gazteak ere ordezkatzen diren neurrian, eta hautetsi izateko jauzia egiten duten neurrian, eta pixkanaka beren arteko loturak ere hasten direla sortzen, eta EH Bilduren barruan ere eroso sentitzen. Eta uste diator, badagoela behar bat, seguru asko EH Bilduren ikuspegitik, sektore horri protagonismo bat emateko ere, ze gaztez, eta behin gazte konsideratuta, baina gazteago ez gure hautik hitz egitea, edo haien hitza ordezkatzeko ausardia izatea gehiagizkoa iruditzen zaidak, eta gero badagoela beste etxeko lan bat, EH Bildu erakargarri nola egin pentsatzea zarago, gazte bezala politikan aritzeko moduak ere aldatu direla, onartu behar dugula. Eta herri gintzan aritzeko eta gazte mugimendutik ekarpena egiteko moduak, kaso gure ikuspegitik zirenekin asko aldatzen ari direla. Beraz hor, bueno, azteko protagonismo bat aitortu behar zaiela uste diat, eta irudikatu behar dela ez, etorkizuna ditzen diegun horiek oraina ere badirela. Gainera bereziki egungo erronka sozialek haien bizimodua baldintzatuko dutela, askotan esan izan diagu, eskala sozialean gorantz joateko zegoen amets hori nolabait apurtu dela, eta gazteek askotan beren gurasoa baino okerrago biziko direnaren irudikapen bat badaukatela, eta eraikitzen ari garen mundua, kolapsora daramagun mundu hau parez pare izan da ere, bueno, ziteke korrekiko nolabaiteko
zekiat, txipen puntua edo inkonformismo hori guztia mahai gainean egotea. Eta uste diator, ekologismoak, feminismoak eta halako mugimendu transbertsalek ekarpen handia egin dezaketela eta Bilduk ere asmatu behar duela horien bidez eraginda gazteengana iristen eta lotura horiek etengabekoak izan beharko dutela. Bueno, hor, erresa utzi jazu, hor, lotura hori egiten, bueno, ekologismoari lotuta, ez, adibidez jarri nahi nizun, badaukalako Bilduk beste mamu bat, edo beste mantra bat, ez, erabat errepikatzen dena, eta da beti ezezkoaren frontean kokatzea, eta, bueno, bereziki adibide bezala jarriko nuke energiaren gaia, ez, eta nik uste dut, energiaren gaian ere, askotan leporatu zaio Bildura, ezezko fronte horretan kokatzea bere burua, baina, bueno, egia da ere, Bilduk ere jarri duela erdigunean beste eztabaida bat, ez? Eta da azkenean transizio ekologiko hori egin beharra daukagu bai edo bai, baino zeinen mesedetan, ez? Eta nik uste dute, eztabaida filosofikoa izan daiteken hori behintzat mahai gaineratu dula, ez? Askotan irudikatu da edo hau edo ez errez, eta hori ez dago beste soluziorik, eta bueno, pixka bide horretan aipatu dezun horrekin lotura eginez, ber hori nola ikuste duzu, no? Ze irakaspen utzi ditun horrek edo? Deitzen zidan hori, eta batzuan pentsatzen diagu zen necesidade hau irekitzeko. Baina egia duk, badela nolabait Bilduko kideok geure buruari esleitzen diogun arduraren parte ere, ezta? Historikoaren irakurketa egin eta mundu hau kolapsora, zibilizazio hau kolapsora joateko egon daiteken arriskuaren aurrean, eragin dezakegun eremu horretatik eragiteko ardura daukagula iruditzen zaigulako. Seguru asko urte pila batetan atzeratu den eztabaida bat izan duk, besteak beste klima larrialdiaren gorakada horri aurre egingo bazaio edo etengo baldin bada, erabaki politiko oso irmoak eta drastikoak hartzea eskatzen duelako, eta erabaki horiek ezinbestean maila bereko ondorioak kudeatzea eskatzen dutelako. Eta horrek eskatzen dik, gure bizimodua, Euskal Herriko gizarte mailaren oinarrian dagoen industria, ekonomia antolaketa, goitik bera, ezkerretik eskuinera edo dena delakoa, aldaketa batean sartzea, ez da. Eta gordina duk, gogorra dukala esan da, baina realitate baduk. Eta bereziki energia trantsizioaren eztabaida honek guztiak eta proiektu eolikoen agerpenak, balizko egiteko aukerak eta barrek, uste diat hori ireki dutela, meloi hori ireki dutela, eta denetarik eragin duela. Zalantzari gabe, bi erronka oso potente elkar gurutzatzen dituk adibidez, elikadura burujabetzaz ere asko hitz egiten diagu, eta elikadura burujabetza badukasteko herri gisa daukagune ahulezia bati buelta ematen joateko bide bat, sektore ekonomiko bezala ere lehen sektoreari eman beharreko bultzada eta aitortza egiteko beste bide bat, baina baduk aldi berean klima larrialdiari aurre egiteko modu oso esanguratsu bat ere, kontsumitzen ditugun elikagaien 80%tik gora inportatzen ari baldin bagara, garraioetan eta barretan isurtzen ari garenak ere, zer esana badaukalako, ezta? Baina elikadura burujabetzaren erronka, energia burujabetzaren erronkarekin nahasten duk. Kontsumitzen dugun energiaren zati handi bat hemendik, zatirik handien esan dezagun, hemendik kanpo ekoiztua duk, eta ekoizteko baldintzetan, hemen ikusten ez ditugun ondorio ekologiko eta sozial batzuk eragiten dizkik. Eta uste dut badela egiten dugunaren eta egunero ematen ditugun pauso horien kontzientzia hartzeko modu bat. Energia ez dela gure sakelako telefonoa kargatzeko entxufea sartzea edo iluntzen duenean argia pizteko interruptoriari ematea soilik, energiak esan nahi duen hori guztia kontziente izan behar dugula, izatez kontsumo elektrikoa gutxienetakoa delako, hortikarago baduelako beste pixu bat, ezta? Eta herri bezala oso zaurgarriak izango ginatekeela pixkanaka burujabetza energetikoan aurrera egingo ez bagenu. Eta herri burujabe izateko ambizioa dugun neurrian, bertan kontsumitu behar dugun energiaren zatirik alik eta gehiena bertan ekoiztea badelako, egiten duan horrekiko ardura hartzea, baina erantzukidetasun bat izatea ere, munduko gainerako herrietan gertatzen ari den horrekiko guztiarekiko. Ze gertatu duk? Bi erronka horiek gurutzatzen diren neurrian, elikadura burujabetzarako beharrezkoak izango ditugun lurretako batzuk energia berriztagarriak ekoizteko proiektuek okupatuko dituztenaren gurutzaketa hori gertatu duk. Ez dik esan nahi lur horiek guztiak okupatuko direnek eta gutxiagorik ere, egin dauden kalkuluen arabera zatiri txikiena izango duke, baina mehatxu bezala bizidik herritar arruntak esan dezagun,
bueno, eragin paisajistiko nabarmena eduki dezaketelako, zalantzarik gabe, eta gero badagoelako, zekian nola esan, ikusten dugun horrek min egiten digunaren konstantzia bat ere, ze Nafarroa eta Araba izan dituke haize erroten edo hartu solarren tokiak, Gipuzkoak eta Bizkaiak, gure mendiak berde mantentzen ditugun bitartean, ezta? Eta herri gisa hizketan ari baldin bagara, edo Euskal Herri baten kontzientzia buruan baldin badugu, horri ere buelta bat eman behar ziogu. Nafarroa eta Araba aipatzen dizkiat Euskal Herriko batzuk aipatzearren, baina hortik harago ere goitentsioko lineen bidez Aragoin ekoiztutako energia kontsumitu nahi dugun herri bat izan behar baldin badugu, buelta bat eman behar ziogu horri. Edo historikoki zentral nuklearren aurka egin duen eta lemoz geldiarazi zuen herri honek, Garoña 20 kilometrora eduki duela ere, kontziente izan behar diagu. Beraz, uste diat energiaren eztabaida izan dela, herritar bezala munduan dugun tokiaren kontzientzia hartzeko modu bat. Eta horri erantzuteko modu bat baino gehiago izan zitekek, bueno, behar baldin bada egin da dira, baina ez nire etxe ondoan, edo niri asteburutan joatea gustatzen zaidan gailurrean, edo, kontsumo murrizketa bat egin dezagun horien beharra saiesteko, hori arinkeriaz esate arraza duk, baina uste da kontzientzia hartu behar dugun kontsumoa murrizteak zer esan nahiko lukeen, eta horrek gure bizimoduan nolako eragina edukiko lukeen, edo bideiatzen dugunean hegazkin bat hartzea zer den, edo darabiltzagun erregaidune autoekin zer egiten dugun, gure bizimoduan zen nolako eragina duten, edo izan ziteke beste irten bide bat, egoeraren kontzientzia hartu, zenbaterainoko buru jabetza eduki nahi dugun adostu, ze honek adosta eskatzen dik, eta horretarako beharrezko prozesuak, eta herritarra protagonista egiteko bideak martxan jarri behar dituk, eta aldi berean beharko ditugun eskala txiki, ertain eta handiko azpiegitura hoiekin ere, ze ekoizpen mota eta noren mesedetan egingo den erabaki. Eta toki bat, lursail bat okupatuko baldin badute, inpaktu bat eragingo baldin badute, lursail horretako herritarren onura ere eragin behar dutelako, eta nolabaiteko rebertsio bat gertatu datuelako, ez? EH Bilduk eztabaida hori mahai gainean jarri dik, eta puntu batean arerio politikoari zaildu ziok, ezezkoaren markoan etengabe gaudenaren ideia horri eustea, etxe barruan ere sekulako kontraesanen kudeak eta eragin ziguk, eta herriz-herriko dinamizazio lanean ari diren eskualde arduradunek ongi zakiteko horrek zer esan nahi duen, baina eztabaida hauek fortzatzen ez baldin badira, inoiz ez dituk eraldaketak gertatzen. Eta uste diat, pixkanaka eremu bat irabazten goazela, eta aldi berean adostasun sozial handiak beharko dituen eztabaida bat den neurrian, adostasun politiko batzoi ere pixkanaka ate bat ireki zaiola, eta hori badela garaipen bat bere hortan. Egoeraren eta unearen orokortasuna aintzat hartu behar delako, eta ez duelako balio norbere txikiti bakarrik egitea, ezta? Nire mendiak okupaz daitezen, edo industria gasistikoko lanpostuan ari baldin naiz hori eraldatzeak esan nahi duenarekin nire zilborrari bakarri begira ez diezaiodan, sindikatuei ere referentzia egingo nuke kasu horretan egoeraren kontzientzia hartu eta ekarpen bat egin behar delako, edo desazkundeaz hitz egitea arinkeriaz egin ezin den zerbait dela iruditzen zaidalako, beraz, meloia bihar duk. Eta argi izan behar diago aldi berean, ze posizio eta ze indarko relazio daukagun horretan, ezin diago antxietatez ere egin hau, ze gobernu ardurak dauzkagun neurrian, dauzkagun ardura hoietatik pausoak ematen joan beharko genikek, eta ez dauzkagun mailetako gobernuak interpelatzen, eta elkarlanerako gure eskua eskaintzen. Baina, uste diat, kontraesan handia, zeresan handiak, aurkakotasunak ere eragin dituen eztabaida bat den arren, beste herritar sektore batek esan duela. Egia da eztabaida horiek ere egin behar direla, eta egingo baldin badira, nahiko nuke protagonista izan, beraz, seriedade bat eta sinesgarritasun bat irabazi dugula bidea. Orain jauzi ingo du pixkat maila personala gora, ez? Aipamen batzuk egin dituzu, baino nahiko nuke pixkat azaltzea zuretzako, aipatu duzu pixkat politika nola ulertzen duzu, baina bai, pixkat politika ulertzeko era horretatik, nolabait ikusten diozun alderdirik positiboena zein izango litzateken aipatzen nahiko nuke. Politikaren alderik onenetakoa uste diat, edo ni bintzatola hola bizi diat, harremanak direla. Harremanak
gertukoekin, gu bezala pentsatzen dutenekin, eta pentsamenduetan ere ezberdintasunak eduki ditzaketenekin. Kasu askotan, eta gu bezala pentsatzen dutenen artean, intensitate handiko harremanak eraikitzen ditu, ia endogamikoak. Baina hor, bueno, eskuartean izaten ditugun zuten kudeaketan eta itzaltze prozesuetan sortzen diren konplizitate hoiek, ba, epe luzera begirako leialtasunak eraikitzen dituztela uste diat, eta gero bazaude beste harreman batzuk, zute horien kudeaketan gatazkatxoagoak izan daitezkenak, korapilatxoagoak izan daitezkenak, baina adostasunetara heltzea gehiago kostatu arren, koste horren neurriko emaitzak eta satisfazioa uzten dutena. Beraz, nik uste dut harremanak direla politika daukan gauzarik onenetako. Eta txarrena? Ba, seguru asko, eta uste diat gure herriko politika urrunago dagoela horretatik, baina Espainiar Estatukoari erreparatu besterik ez dagok, eskrupulo falta. Uste diat hori dela politikaren alderik txarrena, eta batzutan geure etxera ere etortzen zaiguna, ezta? Ze politika zerbait baldin bada lehia duk, etengabeko lehia, elkar ulertzea ere bai, baina lehiaren parte duk hori, eta herri erantzukizuna bazago, baina interes korporatiboak ere bazaudek, eta beraz horrek talkak eragiten dizkit, eta batzuetan barrura begira ere gertatzen duk, baina eskrupulo falta. Esango nikek dagoen okerrena dela, pertsonala politikoa dela askotan aldarrikatzen dugun arren, zenbait joera politikoren aldetik eremu pertsonalean sartzeko egon daiteken tentaldi horrek, bai, atzerakada handia egiten zidak. Bueno, alderdi positiboi helduta, ez, bueno, askotan aipatu duzuk, ez da ohikoa, ba, bueno, lehiakide politikoen arteko, ba, bueno, beste, ba, bueno, ez dakit, iritzi, irakurketa partekatu batzuk egitea, ez da oso ohikoa, eta bai, gustatuko litzake jakitea, ba, pixkat, ba, nolabait, beste lehiakide politiko batzuen aldetik, ba, pixkat, erreferentziaren bat edo aipatuko zautu zenuken. Bueno, geure joera politikoari daukionean uste diat asko dauzkagula, eta seguru asko niri politikarako harra nolabait sartu zidanetakoa neure osabazena izan zela adibidez, eta herrian alkate izan zelako, eta, bueno, bazuelako jakin min hori, asko irakurtzeko hauan, gure etxean lehen ordenagailuaren eskutik etorri ban, eta berak ere bultza egin zigun nolabait herrigintza zen hortara, gero bazago beste pertsona bat begauzku, baita ere herrikida dena, eta bere ibilbide politiko eta vitalagatik miresmen handia dio dana. Eta etxe barruan bazaude beste hainbat, lehen aipatu duen Maialen Iriarte bezala, edo hainbeste proiektu publikorik ez daukatenak ere, admirazio handia diotenak, elkartean egonik. Eta gero, lehiakide politikoen artean, bueno, bereziki oradore onak direnengan, eta alakotan fijatzen nauk, eta eztabaidarako gaitasuna duten horiengan, ezberdin pentsatu arren, harrapatu gaitu orain ere, esateko moduko jende horrengan, baina bat nabarmentzekotan, eta asko igual harrituko ditu, baina Xabier Arzailu zen figura uste diat dela, bueno, pixu bat duena. Ez nian izan zorterik aktiboan zegoen garaian gehiegi ezagutzeko, ba, seguru asko oraindik oso gaztean nintzelako bere garai indartsuenetan, edo aktiboan zegoen garai horietan. Gogoratzen hau bere heriotzaren inguruko txioa Gipuzkoako talde bilera batean irakurri nuela, Tolosako bilgunean bilduta geundela, oso gogoan diat, Xabier Arzailu zilda hori oso gogoan diat, eta uste diat bazela pentsatzeko ezberdintasun herri zena zuen, eta Euskal Herria maite zuen, eta Euskal Herria bere osotasunean buruan zeukan politikari bat, baita ere oso oradorena zena, eta pixu eta itzale handiko pertsona izan zena, eta bereziki gara eta naizen urte muga borobil honetan mugitzen ari den artefaktuan berreskuratu ditek zazpikan egindako elkarrizketa bat, duela 14-15 urte egindakoa edo, eta, bueno, hau bilori gabe hitz egiten dik elkarrizketa horretan, eta uste diat egiten dituen irakurketak oso esanguratsuak direla, eta bazagok erreferentzia bat gure kultura politikoari nolabait egiten diona, eta aitortza bat ere, zeinetan esaten duen Euskal Herriaren nazio eta gizarte emantzipazio prozesurako erabili diren baliabideak, tresnak eta horien arteko desadostasunak alde batera utzita, kasu hartan ezkerra abertzaleari egiten zio berak erreferentzia,
badagoela jende bat oso intuizio politiko azertatuak dituena, eta etorkizunak erakutsiko duela nolabait azertatzen ari denaren edo arrazoi hori emango zaiona. Eta uste dut asko dela politikari baten aldetik halako baieztapenak egitea, berak ere arerio politiko baten inguruan egin zituelako, taldi berean denborak arrazoi eman diola esango nik, bilakaera hori ikusten ari delako. Bai, badut pertsona bat, txekiat, musikalki ertzainak kontzertu bat ezagutu ez izanaren penatxo hori daukadan moduan, metafora horrek balioko likeke Xabier Arzaizen nik bai, pentsatzen dudana definitzeko. Bueno, pixkat aktuale politikora etorrita, oantxe pasadia Europako hauteskundeak, ez da denbora asko ere Kataluniakoak eta Jaurlaritzakoak pasa zirela ere, tartean amnistia legea indarrean jarri da. Orduan, berez, 3 urteko hauteskunderik gabeko prozesu bat edo denbora bat dator, baina ez egonkortasun hortan edo normaltzen edo normalizatzen ari den ez egonkortasun horretan, daude aldagai batzuk, dena zalantzan jartzen dutenak, ez? Eta bizkat, horren inguruko irakurketa bat nahiko nuke. Bai, egia dauka hauteskunde maratoi batetik atera berri garela, eta geuk ere hurrengo zikloa 2027an hasiko denaren irudikapen hori egin dugula, inoiz ez dago jakiterik, eta gertatzen beste dialdi bat etortzeak motzan aipatzen duan bezala kaosa eguneroko bihurtu delako, baina esango nikek, hauteskunde makinaria nahiko bihoztatua dagoela, eta lortu ditugun emaitzek oinarri on bat ematen digutela halako erronka bati aurre egiteko zuhurtzia osoz, noski, botoak badakigulako norbereak direla eta aldian herritarrek erabakitzen dutela tresna horrekin nori emango dioten konfiantza, eta esan hori erretiratuko diote, baina EH Bilduk oinarri sendo bat ezarri duela. Eta uste diat, hauteskundeen irakurketa egin daitekeela bi eratara, alderdi ikuspegitik batetik eta herri ikuspegia aintzat hartuta bestetik, alderdi ikuspegitik balorazioa gozoa dela eta gure gorantzko tendentzia eta herriarekiko kohesio hori behin eta berriz berretsi dugula. Kasu 2023ko maiatzean ikusi ahal izan zen aldaketa kualitatibo hori etzela koiunturala, baizik eta ziklo politiko bat benetan ireki dela Euskal Herrian, bere osotasunean aintzat hartuta eta tokian toki nabarmenago edo lurreratze ezberdinarekin eta propioarekin gertatzen ari dena, eta hor, Gipuzkoako emaitzak aipatzeko lizentzia hartuko diat, 2023ko maiatzeko foru hauteskundeetan bigarren indarrari 5 eskasiko diferentzia atera genioan, eta Europako hauteskundeetan bigarren indarrari 10 puntuko diferentzia baino handiagoa aterazioa gu. Beraz, hauteskunde berretsi diagu lehen indarrak daukan pisu eta ordezkagarritasun hori, eta uste diat emaitza horiek ere politika publikoetan eta eremu instituzionalean itzulpen bat beharko luketela, ez EH Bilduk eduki dituen emaitzengatik, EH Bilduk ordezkatzen dituen ehunka eta milaka herritar horiei sortzaileelako baizik. Guk norabide horretan indarra egiten jarraituko diagu. Eta herri ikuspegitik begiratuta, uste diat kaos horren zantzuak nabarmenak direla, ultraeskuinak eduki duen gorakada aintzat hartuta, Euskal Herriaren zati honetan igual txikiagoa dena, baina tokian tokiko banakako boto horiek bilatuz gero, milaka batzuk elkartzen direlako, Ipar Euskal Herriko 3 lurraldeetan ultraeskuinak irabazi duelako, eta hori noiz eta Europako hauteskundeen egunean bertan Emmanuel Macron Frantziako Asamblea Nazionala disolbatu eta hauteskundetara deia egin zuenean, abiapuntu oso konplexua zelako, ezta? Eta Espainiar estatuan ere, egonkortasun hori etengabekoa duk, eta hauteskundealdi bakoitza baduk plebizito bat, estatuko bi indar politiko nagusien artean, PSOE edo PP, norre gailendukote den, eta etengabe lehia hortan murgilduta zagok, horrek berak dakarren polarizazioarekin, eta batzutan egiten digune kaltearekin ere, gure klabeetan hauteskunde batzuk irakurtzerako eta lehiatzerako orduan. Baina, Macronek Asamblea Nazionala disolbatu eta hauteskundetara egindako deiaren ondoren
eta gainera ultraeskuinak Ipar Euskal Herriko 3 herrialdeetan irabazi ondoren, uste diat EH Baik adibidez jakin duela egoera eskatzen zuen neurrian erantzuten, ezta? Gai izan delako ezkerreko herritar frontearekin bat egiteko, eta fronte hortan sartzerako orduan egindako negoziazioetan ere bere baldintzak eta inpronta uzteko. Batetik Ipar Euskal Herriaren nolabaiteko aitortza bat, euskararena edo presentzia bat ere kokatu ahal izan duelako, eta lehenengoz aukera egon daitekelako departamentu batean edo barruti batean EH Baiko ordezkari bat hautatua izateko eta Frantziako Asamblea Nazionalean ordezkaritza edukitzeko. Eta uste diat, ezkerrak egin beharrekoaren erakusle garbietako bat badela hori, ezta? Ezegonkortasun garaietan, ultraeskuinaren mehatxua parez pare dagoen une horietan, zilborrera begiratzeari utzi, lehia elektoralak ikuspegi korporatibistatik bakarrik aurre egiteko zerbait bezala ulertzeari utzi, eta gutxieneko programatikoen bueltako adostasunak blindatzea, eta fronte ahalik eta zabalenak, eta herritarrenak ordezkatzen ahalegintzea. Beraz, bazabukagu, esan dezagun, ezegonkortasun egoera hauetan egin nahiko genukenaren, egin beharko genukenaren irudikapen bat, beste hainbat eremutan ere praktikan jarri duguna. Espainiar estatuan bertan gobernagarritasunerako giltzaren zati bat gure esku ikusi dugunean irakurketa ere termino hietan egin dugulako, ezta? Atera ditugun boto propio ezarago, botoak orokortasun batean irakurriz gero, fasismoari atea ixteko mandatu herritar bat egon dela, eta beraz, asko okerragoa izan daiteken alternatiba horren aurrean, gobernu ahalik eta aurrerako hienari bide eman behar zaiola. Eta gero, horrek berak lagundu behar digula, gobernagarritasunean daukagun eragin horretan, besteen beharra gure bertute egiten, eta joko zelai horretan ahalik eta lorpen gehien eskuratzen gizarte, eta herri gisa. Eta gero uste diat, hurrengo hauteskunde ziklora bitartean egon daitezken urte hauetan ere, ardura eta zuhurtzia horretatik egin beharko genukeela bidea. Ze hauteskunde maratoia emaitza onak izan dituelako edo lortu ditugulako merezi izan duen zerbait izan du, baina neketsua duk, hauteskunde aldi bakoitza aurrera ateratzea, intentsitate handia ezagok, pauso bakoitza asko neurtu beharreko kontua duk, baina lagundu ziguk argazki hori berresten etengabe. Eta orain datorren 3 urteko hauteskunde gabeko aldi honetan esan dezagun, izan zezakegu argazki hori begibistan ez geratzeko arrisku bat, ezta? Eta imaginario kolektiboan, eta Gipuzkoara mugatuta, Euskal Herria Bildu lehen indar politikoa dela, nolabait iraunaraziko baldin badugu, edo ideia hori iraunaraziko baldin badugu, lan eskerga eskatuko ziguk datozen 3 urteetan gobernatzen ditugun alkatetza eta supramunicipalak diren erakunde horietan guztietan ikusgarritasun bat irabazi beharko dugulako eta gure politika egiteko modu hori etengabe bisualizatu beharko dugulako. Taldi berean, lehen indarra izan arren, baina gobernatzen ez gauden eremu horietan, batzar nagusiak izan zitezkek, gure indar korrelazio hori baliatu behar dugulako, oposiziotik baldin bada ere politika beste termino batzuetan egin dadin, inori bizkarra eman da egin ez dadin, eta daukagun indar korrelazio horren bitartez, gehiengo alternatiboak eraikita, politika publikoak ezkerrerantz, ikuspegi progresistarantz tira egiteko balia dezagun. Beraz, ez egonkortasun garai hauetan, egonkortasunerako egon daitezken aukera txikiak, herri ikuspegiz baliatzeko garaia dela esagunik. Pixkat, aipatu duzu ez, Gipuzkoara ekarrita, pixkat 3 urte hauetan egin beharreko lana, edo pixkat zelentasun edukiko dituzken EH Bilduk, nik uste, irudikatu behar degula ere ez, nolait, lehentasunak irudikatzeko garaian gauza konkretuetan jarri behar degula nolait adibide bat, eta ikusten dela, adibidez, ikusten dela ez, nolait momentu bat iritsiko dela, EH Bilduk, tokatuko zaiola Gipuzkoako Foru Aldundia gobernatzea, eta nik uste irudikatzea, nolait zein izango litzateken EH Bildu gobernura iristerakoan izango luke lehenengo neurria, ez? Nolait mugarri bat markatuko lukena edo pixkat zein izango litzateken, adibide batekin ulertzeko bide guzti hortan zein izango litzateken hori. Ez duk errazar neurri tangible bat bere hortan kontatzea, baina uste dira politika egiteko moduekin lotura eduki beharko lukeela, eta Euskal Herria Bilduk gero, noiz hasten da Aldundira iritsita gobernatzen egunik etzago bere horretan, seguru asko denbora lapso bat beharko duk hortarako, baina egin beharko genuken lehen elementuetako bat izango litzatekeela adibidez, Aldundiaren menpekoak diren langile horiekin guztiekin nolabaiteko harreman esparru bat irekitzea, Aldunditik bertatik aurrera eraman nahi dugun programa hori aurrera eramaterako orduan haiek ere aliatu
eta gorputz kohesionatu bat izan daitezen. Beraz, uste diat, halako neurri bat aktibatu beharko litzakeela. Bueno, instituzioa gobernatzea boterean egotearekin erabat lotu ez dagoelako, edo ez delako instituzioa gobernatzetik bakarrik izaten botere hori, eta behar dualako gorputz instituzional eta profesional ongi kokatu bat egon daitezkeen bestelako sugurutzatu guztiei aurre egiteko ere. Beraz, gobernantza moduetan, uste diat, eduki beharko genukeela aldaketa kualitatibo bat, eta gero aldi berean, gaur egungo moduekin egia zapurtu beharko genukeela, ze uste diat badagoela herritarren mandatuari entzungor eginda, boterean gotortutako temari eusten dion gutxieneko gobernu bat gainera, gutxiengoan dagoen bat, heldutasun politiko gutxirekin eta nagusikeriaz jokatzen aritu dena, eta herritarrek behin eta berriz gogorarazi diotena, Gipuzkoarren borondatea zein den. Eta horren parean beste zerbait eskaini behar dugula, eta beste gobernu hori osatzen dutenei ere elkarlanerako eskaintza egin beharko diegula. Ze gobernantza kolaboratiboa hitz egiten duk, etorkizuna eraiki zen txapelpean lankidetzazko gobernantza izan duk behin eta berriz eta askoren ahotan errepikatu den hitza edo kontzeptua, baina uste diat hor badagoela aldaketa bat egiteko, gobernantza partekatua ez delako nik diseinatu dudana partekatzea herritarrekin, eragile sozialekin, beste koloretako alderdiekin eta haiek daukatena jaso eta aintzat hartuko dudala esatea soilik, baizik eta partekatzen hasi behar dela sorkuntza prozesutik bertatik. Eta hor bazagok etxeko lan pendiente bat gaur egungo aldundiaren aldetik. Eta uste diat guk badugula hori egiteko gaitasuna, seguru asko probatzen jarri beharko dugula, gobernatzen dugun ere moietan guztietan ere, alkatetzetan gauden tokietan ere, behar besteko gaiengoak edukiarren, erabaki estrategikoak, herri erabakiak izan daitezken horietan, jende guztia integratzeko ahalegin bat egin behar dugulako, eta prestatu behar dugulako geure burua, beste maila batzuetan ere modu horretan gobernatu alizateko. Gobernatzeko modu konplexuagoa izan zitekek, baina uste diat lortu nahi diren helburuetarako oinarri hobeak ezartzen direla horrela. Bueno, adibide bat jarrita ez, pixkat zuk aipatzen gobernantza eredu horretatik, pixkat Gipuzkoara ekarrita, pixkat izango litzateke nolabait etxez etxeko zerbitzua, ez? Nolabait udal eskumena dana, udalen ardura da zerbitzu hori ematea, baina, bueno, denok dakigu horrek, ze lan egiten duen, ze galba lan egiten duen, nolabait residentzietarako, eta ja beste maila bateko garapenerako, nun ja aldundiaren eskumenekoak diran, ez? Horrek bai erakusten du, azkenean eskumenak oso garbi daude jarri eta zeinak dian, baina azkenean elkarlan bat egin beharra dagoela, ez? Eta pixkat, etxez etxekoaren finantziazioaren inguruan, eta pixkat eztabaida hori, hitzarmenak eta eztabaida hori irikitzen da heinean, ez? Askotan atera behar degula betiko eskumenen hildo horietatik, eta nolabait elkarlan horretara eman behar degula, ez? Pixkat horren inguruan baina ikonuke pixkat gehiago sakontzea. Ze adibidez, esango nuke kontsentsu soziopolitiko zabala duen ideia dela, etxean, edo ahalik eta gehien, etxean bezala zaintzearen ideia hori, ez da? Asko errepikatzen joan dena, azken aldian, zaintzen bueltan hartu diren neurrietan, eraikitzen ari diren egoitza berrietan, Usurbilgo Txirikordako prozesua, edo eta adinekoen egoitza edo formatu berriko egoitza horiek zetozkidak burura, eta ideia horrekiko kontsentsu soziopolitiko bat daukagun neurrian, ezinbestekoa dela aipatzen duan bezala eskumen banaketa hertsi horretatik aparteko ikuspegi bat edukitzea. Ze dagoeneko geroz eta zahartuagoa den gizarte batean gaudek, eta atzo uste diat, egunotan ateratako albisten artean zagok, estatuko biztanleria hemendik 25 urtera, Espainiar estatukoa, ze prospekziotan oinarrituko den, eta beraz tokian toki ze itzulpen izango duen horrek, eta ehuneko zenbata izango den, gaur egun asko baldin bada 75 urtetik gorakoa, ze seguru asko Euskal Herrian ere biztanleria gorakada bat izango dik, etor daitezken joera migrantei eta abarrei erreparatuta ere, eta beste erronka sozial handi bat diagu, baina geroz eta gehiago bizitzen jarraituko duen gizarte bat izango gaituk, 75 urtetik gorako adinekoak ere geroz eta gehiago izango ditu. Dagoeneko 4. adinez hitz egiten urteak zaramatzatek gizarte zerbitzuetan eta barretan. Eta hor uste diat, etxez etxeko zerbitzuak galbaelan handia egiten duela beste egoitzetarako prozesua atzeratzen duelako, eta jasotzen den zaintza ere askoz ere pertsonalizatuagoa delako, eta egoitzena ere ari du pixkanaka eraldatzen eta bilakaera bat izaten, ez? Eta uste diat hor badagoela kontsentsu bat,
baina kontsentsu horretatik harago luzera begira, etorkizunera begira hartu behar diren neurrietan, ikuspegi korporatibista nagusitzen dela. Eta udalek funtsezko paper bat jokatzen dute kontu honetan, albaelan horretan, etxeko zerbitzua haiek eskaintzen dutelako, eta gaur dukeguna, segurazko udalegearen baitan, finantziaziorako hitzarmen bat negoziatu zenean, etxeko zerbitzua zeukan pisua asko areagotu dena udaletan, aipatzen ari garen bilakaera demografikoak horretara garamatzalako, eta gizarteak ere badurako kontzientzia bat etxeko zaintzak beste kalitate bate eskaintzen duela, arreta pertsonalizatuak beste bizimaila bate eskaintzen duela, eta beraz pisu hori asko haziduk, eta hitzarmena berritzea egokitzen denean finantziazioaren inguruan, pisu horren hazkundeak eduki beharrik isla zuzena, baina hortik harago behardik esparru partekatu bat ere seguru asko, udalen, aldundiaren, lurralde batzordearen, erakunde arteko mahaiaren, denaren sintesi bat izan beharko lukeena, luzera begira, honekin egin nahi dugunaren inguruko erabakiak hartzeko. Eta gero seguru asko, Gipuzkoa gainditzen dik eztabaida honek, pixkanaka herrietan ere ikuspegi soziosanitarioa integratzen ari duk, herriko osasun zentroarekin, edo osasun arretarako egon daiteken kontsultarekin eta hango erreferentziazko medikuarekin eta gizarte langilearekin elkarlaneko harremanak eraikitzeak laguntzen dik halako elementuetan eta esku hartze kasuetan eta abarretan, baina honek eskatzen dik estankoegi ganatuta dagoen gizarte politiketako eskumenen mapa hori guztia berrantolatzea. Eta tarte horretan, eta hori ez duk ez udalen, ez foru aldundiaren eskumen soila, Jaurlaritzak ere gizarte politiketako legearen bidez zer esan abadik, horre guztiak eraldaketa prozesu bat behar duenaren kontzientzia zarago, kontsentsu bat edukitzeko ere, eragin eremua daukagun tokietan martxan jartzeko beharra daukagula. Eta Gipuzkoan badaudela horretarako oinarriak, alkatetzetan egin den bideak, kasu askotan aldundiaren finantziazioarekin ere egin denak, laguntzen duelako. Eta uste diat, etxezetxikoaren finantziazioa berak izan behar duela adibide bat, eredugarria beste eremuetara estrapolatzen joan beharko genuke. Etxe Bilduren borondatea horretan egongo duk, eta datuzen hilabeteetan ere aldundia eta dagozkien erakundeak interpelatuko dizkiagu, eta ikusiko dugu zeldutasun politiko dagoen dut. H. Bilduren borondateari eutxiz, aurten foru aldundiak ez dauka aurrekonturik, ze predisposizio, ze borondate dauka H. Bildu urrungo urteko aurrekontui begira? Seguru asko aurtengo aurrekontuetarako geneukan borondate berberarekin eta jarrera berarekin aurre egingo ziagu datorren urteko aurrekontuen negoziazio prozesuari ere. Egia duk hor ikusi genuela gobernu bat aldaketa kualitatiboak gertatu zitzaiola ahaztu zuena, edo horri kasurik egin ez ziona, gehiengo bat aldu zuelako besteak beste, eta aurrekontu batzuk onartzeko gehiengo bat botoetan ezinbestekoa delako batzar nagusien ganberan, eta aurreko gobernu sozio berberak direnez, gehiengoan baleude bezala gainerako alderdiekin negoziatu zuena, eta posizioko bakar batekin, gero erantzukizunean H. Bilduren motxilan usteko tentaldia egon daitekelako, posizioko alderdi bakar batekin adostasunetara iristeko gai izan etzena. Beraz, espero diat, beste talante negoziatzaile bat egongo dela. Tarte horretan guztian, egin zizkioagu interpelazioak aldundiari ere, besteak beste, 24 aurre ikusita zegoen aurrekontu aurrera atera etzenez, eta 23koaren luzapenaren ondorioz badaudelako 30 milioi ezertara esleitu ez direnak, eta guk aurrekontuen negoziazioan edukietan egindako proposamenekin koherente publikoki nolabait egin genian 30 milioi banaketarako beste proposamen bate ere komunikabideen aurrean, eta horrekiko koherentzia batzar nagusietan aldu nagusia interpelatu ere egin diagu, eta bueltan etorri zaigun erantzuna, ez dukera bat konkretua izan, berriz ere negoziaziorako borondatearen eskaera egin zaigu, baina horra arte. Eta gero batzar nagusietako eztabaidan esan gabeko zerbait publikokia esandik aldundiak, alderdiekin erronda biatuko duela, hauteskunde giroa pasatu den honetan, Gipuzkoaren etorkizunerako garrantzitsuak diren erabakiak modu partekatuan hartu ahal izateko. Ongi etorria, legealdiko lehen urtea joan den arren, ongi etorria borondate hori, eta borondate zarago behar bat dutenaren kontzientzia ere eduki beharko luketela esango nikek. EH Bilduk 2024ko aurrekontuen negoziazioan edukietan arreta jarri zian,
eta aurrekontu batek eduki dezaken hobekuntza margen hori ahalik eta gehien baliatzeko autua egin zian, eta egingarriak ziren aldaketak proposatu zizkian, eta milioi negoziaketa batean sartu ban Aldundiko ordezkariekin, baina guretzat aldaketa kualitatiboetarako aukera ere badituke aurrekontuak, partidaz partida banatzen den diru edo 0 edo euro kopuruaz harago, eta hor bazeudean batzuk, bueno, bereziki parez pare ditugun etorkizuneko erronken aurrean, Aldundiaren lidergo publikoa nolabait irudikatzen lagundu behar zutenak. Gipuzkoako ekonomiaren oinarria den enpresa txiki, ertainen eta autonomoen presentzia eta sare zabala hori guztia, erronka teknologiko, digitalari, energetikoari aurre egiteko nola akonpainatuko dugun eta horretara zenba baliabide bideratuko ditugun, eztabaida gai badelako erronka sozialaren parean zaintza kalitatezkoa eta zaintzaileen lan baldintzak duinak izan daitezen, zaintzarekin egiten den negozio hori amaitzeko, ze epe tartetan eta ze konpromiso hartzeko prest dauden eztabaida gai bat dela iruditzen zaigulako. Eta uste dut, oinarrizko elementu batzuetan desadostasunak zeudela edo ez zegoela astotik jaisteko borondaterik Aldundiko negoziatzaileen aldetik esango nikek irmoa dela kontu hori, eta nolabait aurretik abian zeuden proiektu batzuek hipotekatuta jaiotzen ari zela aurrekontu berri bat. Eta proiektu horiek ez dituk akaso baztertu beharrekoak, baina horietara bideratzen den baliabideen kopurua izan ziteke egokitzekoa, besteak beste proiektu horiek martxan, proiektu estrategiko deitu dituzten horiek, adinberri dela, mobil dela eta beste hainbat direla, martxan jarri zituen Aldundiarek babes soziala galdu duelako, eta Gipuzkoarren gehiengoak beste autu bat ere egin duelako azken hauteskunde luzeetan, ez? Beraz, autokritikarako zintzotasun pixkat ere egon beharrik. Aurreko urteko lehentasun berberetan mugituko gaituk edukiei dagokienean, eta espero diagu aurrekontu proiektu bat itxita egon aurretik, aurrekontu proiektuan bertan eragiteko aukera emango zaiola herrialdeko lehen indar politikoari edo gure borondatea bintzat horregongo duk. Ze uste diat lehen esaten nuena. Lankidantzazko gobernantza ez dela nik egin dudana zuri erakutsi iruditzen zaizun galdetu eta zure iritzia aintzat hartuko dut esatea, baizik eta elkarrekin egiten hasteko esparruak aktibatzea asko zaberatxagoa delako lan hori. Beraz, topatzen gaitu puntu batean, kurtso politikoaren amaieran egonik berriaren hasieran ez dakiguna 30 milioi horiekin zer gertatuko den, seguru asko ezer asko ez, baina kurtso politikoaren hasieratik bertatik, hurrengo aurrekontuaren negoziazioan egotea espero duguna, eta aurrekontu proiektuaren eremuan eragiteko aitortza egingo zaigula espero duguna. Eta hor, borondatera ikitzailea izango diagu, eta ikusiko diagu negoziazio prozesuak zer ematen duen. Aldi berean uste dugulako aurrekontu baten onarpenak, aurrekontu horrek irauten duen epealdi ezaragoko konpromiso politikoak ere lotzeko aukera eman dezakela, eta horrek laguntzen duela legealdiko perspektiban, edo urte gehiagoko perspektiban, herrialdea zelmugatara eraman nahi dugun adostu eta horretarako bidea marrazten hasten. Eta guretzat aurrekontuak horretarako ditu. Epe luzeagora begirako mapa bat marraztu alizateko. Hori izango du gure borondatea, eta ikusiko diagu, zer datorren itxinguan dago gobernuaren urtetik. Galdera itxien tartea bukatuta, azken eskaera bat bai egin nahiko nizuke. Gure saio hau, pixkat lasai ikusteko eta patxaraz ikusteko saio bat da, baina baita ere, iruditzen zaigu, gaur egungo komunikazioaren mundu hontan, ez, nolabait, mezu motxak lehen estendian hontan, nolabait eskatuko nizuke minutu bateko mezutxo bat bialtzea gure ikuslei, nolabait, elkarrizketa hau entzun dezate, pixkat gantxo modura da nola esateko. Azteko eskerrak elkarrizketagatik eta ikusentzuten egon daitezken horiei esatea, elkarrizketa honetan topatuko dutela pasiotik desinte, politika droga bezala gustatzen zaion pertsona batek egindako adierazpenak edo hitzak agertuko direla, eta irakurketak akaso politikak eduki dezaken ikuspegi makroari begira egindakoak, baina duen eremu intimo edo mikroari begira egindakoak ere baita. Animatu eta zen gustoko izatea espero dudara. Eskerrik asko dena atinekane, plazer bat, hemen izatea, eta gustu egontzea. Bai, eskerrak zuei, gonbidapenagatik. Beti egoten gara gustura Orexako ostatuan eta goiko ganbera honetan ere, nik partekatzen dira bidea hemen hasten denari.
egiten ari naizen bideetako batzuk hemen hasiak ere badirelako, eta eskerrak gonbidapenagatik. Ba, hauxe izan da dena, hurrengo atalean gehiago eta hobeto. Eskerrik asko.